2007an erosi nondik kora lehen aldiz, eta gero aztikan ibili izan naiz ere kora bakarlari bezala, kora jotzen eta kantatzen. Eta 2013an diskua grabatu dut, Kora Izpiak, lehenengo diska, ere kora izenakin. Eta horren segida da, ez? Oengo diska berri hau, Maitatzen Nahiago izena du, diska berria. Eta hortikan aurrea, talde formatua handitzen junda, ikuskizura handitzen junda, proiekzioak eta dantza eta elementu ezberdinak egiten jundia. Disko honek daka talde dinamika handiagoa, indar gehiago daka. Kantuak lehenon ibilbide intimista bat izan den, nire karreran, eta horrein taldearekin bateri, bajo, saxo, instrumentazio horrekin kantuak hartu da indar gehiago, dinamika handiagoa daude, gero ritmo ezberdinak hartu ditugu, guabanko bat, por ejemplo, edo melodia arabiak, eta nik uste mundura gehiago iriki dela, enekora, disko honekin, eta energi handiago hartu dut. Talde dinamika handiago batin, eta ritmo indartsu. Aurkituko du sorpresatxo bat, izin dugu esan. Aurkituko diskan jarri ditugun kanta berri batzuk. Nenotikan initun kanta batzuk moldatuta ere bai. Baterista berri bat, perkusionista laguntzen bat, elementu ezberdinak topatuko ditu, gauza berriak topatuko ditu, eta nik uste, ikuskizun bolobil bat, hori nahi dugu sentsazio ezberdinak, proiekzioak, musikak, elementu ezberdinekin, ikuskizun bolobil bat eskaintzeko. Gabiltza eta gure eragua. Gauza bereziak egingo ditugu, gure baiaran ingo aurkezpena da, eta gauza bereziak eta normalen ite ez ditugu gauzak ingo dira, eta animatzia jendia etortzea, aukera politxe izango dago gauza bereziak.